bagus makanannya. Baina eski ni zalantzan nik, porque eski ez da egin nik ere usunalde batien, kuadernoan marren arteko distantzia enakia, gure gara egiten zen marrazen gara metatzen horren bueltik. Eta, karo, zaten urte gaina guten arraizena bezala, eta bidela tutore egin ematen ja marren, gateko normala, urri gorri edun korita guztien, Zela lehenago. Eta zu baino lehenago gainea. Descanso, es que está
etorri bat. Pasai, horrela. Zer da? Nik izan izena? Bere Ah, ja, gelditu zena, ez? beste bat erosita zuten. Eta gero eman. Muy bueno.
¡Ey! Me has comido. Uy. Bueno. Signore. La mierda. ¡Ey!
Muy bueno. Ya está. Ah.
Eh?